gaurko lasterketa emakumezkoen Tolosako 5. saria da, 5. urtez jarraian egiten deguna. Euskalduneko nesken egutegian barruan sartzen da, baina gaurko egunean ere jokuan dago Gipuzkoako txapelketa maila guztitan, eta baita ere Euskadiko txapelketa kadete mailan. Guztira elitiak 114 kilometro egingo dituzte, juvenilak 76 eta kadetiak 60 kilometro. Orain arten maila honian aritu dira, espero deu gaurkoan ere maila berian jarraitzea, lasterketa interesgarri bat egitea, eta ea ikusliak, bertaratzen ikusliak gustora geratzen dian. Lasterketa 3 itzuli luze eta 3 motzek osatu zuten. Ibilbide luzea Tolosatik irten, Lizartzara joan eta ondoren Anoetara, Tolosan amaituz, eta motza berriz Tolosatik Lizartzarako joan etorria izan zen. Helmugaratzen lehenak kadeteak izan ziren. Sprint bizi baten ondoren, Moreaga taldeko Ainara Albert izan zen garaie, Gipuzko Ogiberri taldeko Garazi Estebezen aurretik. Garazik lortutako 2. postuarekin Gipuzkoako eta Euskadiko txapelketa irabazi zituen. Taldekako sailkapenean Moreaga taldeak eraman zuen saria, eta tarteko helmugen saria Ermitagainako Idoia Erasok irabazi zuen. Gaur sentsazioa neukon, da zirkuitoa bat ondo moldatzen azela dana laua. Zailtasun bakarra zen elitien eta juvenilen maila edo euren abiadura mantentzia, eta horrekin dau karrera azkenik gogortzia, ez? Geratu gare bakarrik 6 kadete karreran, eta hor ikusi da gogorra izen dela, baina naiz talagoa izan. 2. iritsitzea, baina Gipuzkoako eta Euskadiko txapeldun. Bai, oso pozik azkenien, lehengo baten egin zen Euskadikoa, eta zoritxarrez suspenditu egin zen arazo batzuk egon zelako eta abar. Eta naukon esperantza berran naun berri izterazi, ze bestela, geratu zen espinatxo bezala, ez? Eta ondo. La carrera ha sido muy dura porque se ha ido muy rápido con las élites y sub-23 y pues era estar delante poniendo esa rueda, también dar las gracias a mi compañera que me ha lanzado el sprint y he podido ganar. He tenido buenas sensaciones al sprint porque soy bastante rápida y he podido vencer a Garazi. Gazte mailari dagokionez, kasu honetan ere esprinean amaitu zen lasterketa. Amaia Imaz Tolosarrak helmugatik kilometro gutxira metro batzuk atera ostean, CAF Turkey Engineering taldeko Naia Erainari irabazi zion esprina, lasterketako garaipena eta Gipuzkoako txapelketa eskuratuz. Taldekako sailkapenean Gipuzko Ogiberri izan zen garaie, eta tarteko helmugen saria Arantxagarikano Tolosarrak irabazi zuen. Hasieran ziren 2 buelta, Lizartza eta Anoeta, eta azkeneko 2 bueltak Anoeta zinak juten. Da hasieran, pintxatin dut, baina gero elitekin daula seitun sartu naiz. Eta, batzutan komerik eukituz, baina gero bukaeran, elite batekin ju naiz daula, eta gero aurrea pasagea, juvenil batan ikungea, eta azkenen iristea lortu dut. Lehen urtean oso lasterketan egintzen hona hemen Tolosan, 2. sarian, etzin izan zenuen errematu, aurtengo honetan lortu duzu. Bai, azken, herrin gaude eta suertea mate gula, hoxe ez dakit. Garaipen berezia? Bai, herrin beti berezia da. Eta titulo bat ere lortu duzu gaur, ez? Bai, Gipuzkoakoa bazan baitare, orduan, pozik. Elite eta 23 urtezazpiko mailari dagokionez, Ride Vector taldeko Belen Lopezek irabazi zuen, kasu honetan ere esprinean. Gipuzko Ogiberri taldeko Ukene Larrarte Tolosarra 4. postuan sailkatu zen, Gipuzkoako txapeldun izendatuz 23 urtezazpiko mailan. Elite mailako Gipuzkoako txapelduna ere eskualdean geratu zen. Bilabona nain zuzen. 5. postuan sailkatu zen Bizkaia Durango taldeko Ane Iriartek irabazi baitzuen. Taldekako sailkapenean Ride Vector talde izan zen garaie, eta tarteko helmugen saria Eukene Larrarterentzat izan zen. Lasterketa printzipioz laua zen, eta ez ezkan zailtasun gehiegi, baina eguraldiare bai gogorra egin da, bero asko egiten zuen, eta hasieran tarteko helmugetan esprintatu dut, eta gogorra izan da, baina gero buelta bat eman diot,
buelta ematea lortuet, eta ondoren eskapada baten isaldin sartu naiz, beste 2 pertsonekin, baina ematen duenez, etzan interesatzen talde baten, eta atzean tiraka jarri dira, eta azken bueltarako harrapatu egin gaituzte. Eta, azken bueltan saiatu naiz errekuperatzen, eta esprinean aldudan egin dut. Beti nahizu hobeto egin ez, gaina ingertu ikusita, buelta bat falta, gertu ikusten nun. Baina, guztua indako karrerakin. Gipuzkoako txapelketa ere bai etxea, eta, pozik.